Mutikotako kontuek gogoratu behar duguz. Eskolara zenbat urtean hasi nintzen, da hori guzti hori? Bueno, hemen eskolan gu kalekuk, eskolia emitxe berton da aurrien, plazan, da lehenengo ditzizaken orduan parvulitos edo, nik ez da gehiara zenbat urtean asumo nintzen, baina ondioko gundeket, junitzen nine 3 urte, 4 urte tope, igul gitxiak. Da, gogundeket ondinoko, nahi gerun dinora, da geroan itxin nindu nine, gatu guri zen, eta tarrez, da, bueno, da, honegaz enaz gogoratzen, baina, ordune amengo maistrak eta, zine, kanpotarrak, erderaz dana, eta, ulertu bezinen, de horik, ebesti, eta ez dutu ingo nintzen, da, bueno, nintzela ostikada bat, eta hartu batik itxera. Maestriari? Maistri ostikada bat, Valladolizkoa izan. Eta maistri ostikadie, da, hartu batik ikalera, txera. Bigarren bueltie, izin zan, gozue gaitia sustabetzaz. Lehenengo, aspirina batzuk kalmetako, estaba eskolara. Bueno, hori dekete, niak ortenaz horregaz, hori imagina deket burun, eskolan behingan intatarra zibilin nitzela, eta ostikadia zen azak hortetan.